Kaixo guztioi eta ongietorriak Simone de Beauvoirren pentsamendua ezagutzera. Gaurkoan, ideia feministen garapena ilustraziotik 21. mendera puntua azalduko dut. Eta konkretuki Simone de Beauvoirren lanaren ekarpen nagusiak ere aipatuko ditut. Hasteko, esan beharra dago, feminismoa emakumezkoen diskriminazio historikoa abiapuntutzat hartuz, gizon eta emakumeen arteko eskubide berdintasuna defendatzen eta aldarrikatzen duen mugimendu edo korrontea dela. Feminismoaren barruan, lau olatu desberdin du ohi dira. Lehen olatu feminista, eskubide zibilen aldarrikapenen ingurukoa da. Hemen, 18. mendean, bi aitzindari, feminismoaren aitzindari aurkitzen ditugu. Konkretuki, Olympe de Gouges eta Mary Wollstonecraft. Biak pentsalari ilustratuak ditugu. Haien pentsamendua ulertzeko, bizi izan zuten testuingurua kontutan hartu beharra dago. Jakingo duzuenez, 18. mendean Frantziako iraultza eman zen. Eta 1789an gizon eta herritarraren eskubideen adierazpena argitaratu zen. Eta Batzar Nazional Konstituziogileak onartu egin zuen. Denok zoratzear zeuden. Denok emakumeak ezik. Izan ere, gizon eta herritarraren eskubideen adierazpena gizonezkoen eskubideez ari zen bakarrik. Eta Olympe de Gouges eta hainbat emakumeek frantses iraultzan aktiboki parte hartu zutenak ezin zuten sinestu haiek alboratuta geldituko zirenik. Horregatik, 2 urte beranduago, 1791 urtean, Olympe de Gougesek bere emakumearen eta emakumezko herritarraren eskubideen adierazpena argitaratu zuen. Parisko kaleetan eta Asanblada Nazionaleko korridoretan liburuxka formatuan azkar zabaldu zen, eta dudarik gabe jendaurreko irakurketak ere egin ziren liburuxka honen inguruan, kafetegietan, zein plazetan, jende arruntan alfabetoak ere haren berri izan zezan. Zein izan zen liburuxka hau idaztearen ondorioa? Olympe de Gouges atxilotua eta gilotinatua izan zela. Bere esaldien artean, liburuxka honetan idatzi zituen esaldien artean, ospetsuenak emakume bat urkara joan badaiteke tribunara ere esaldia dago. Hau da, emakume bat urkatu edo gilotinatzea baldin badago, berari gertatu zitzaion bezala, ordezkari politiko izateko eskubidea ere dauka. Parlamentuan hitz egiteko eskubidea ere dauka. Bestalde, Mary Wollstonecraftek A Vindication of the Rights of Woman liburua idatzi zuen 1792 urtean. Eta bertan, emakumeek eta gizonezkoek eskubide eta heziketa berdina izan behar dutela aldarrikatzen du. Emakume eta gizonen arteko desberdintasunak 18. mendera arte naturalak zirela esan ohi zuten, eta Mary Wollstonecraftek berriz kulturalak direla esango du. Zergatik sortzen dira orduan desberdintasun hauek, gizon eta emakumezkoei ordura arte heziketa desberdina ematen zitzaielako. Lehen olatu feminista honi bigarren olatu feminista jarraituko zion. Bigarren olatu feminista honetan eskubide politiko, sexual eta erreproduktiboen aldarrikapena egin zuten feministek eta baita ere patriarkatuaren kritika. Bigarren olatu hau 1820 urtean hasten dela esan dezakegu Amerikako Estatu Batuetan, konkretuki Bostonen neurritasunaren mugimenduarekin. 1820 aurrera, Amerikako Estatu Batuetan alkoholaren aurkako mugimendua sortu zuten hainbat emakume taldek. Oinarri kristaua bazuen ere, lehen aldiz bizitza publikoan aktiboki parte hartzeko aukera eman zion mugimenduak emakume askori. Eta bizitza publikoan aktiboki parte hartuz, helburu desberdinak lortzea zegoela ikusi zuten. Ondoren, Elizabeth Stanton eta Lucretia Mott aipatu beharra ditugu. Bi emakumezko hauek esklabotzaren kontrako borrokan murgilduak zeuden Amerikako Estatu Batuetan. Eta Ingalaterrako esklabutzaren kontrako kongreso batetan parte hartzera joan ziren. Harrituta gelditu ziren, Ingalaterrara heltzerakoan, haiei
hitza ukatu zietenean emakumezkoak izateagatik. Elizabeth Stantonek eta Lucrezia Mottek protesta egin zuten, eta azkenean esklabotzaren kontrako kongresoaren antolatzaileek parte hartzen utzi zieten, baina kortina batzuen atzean. Guztiz indignatuta, Amerikako Estatu Batuetara bueltatu ziren eta emakumearen aldeko mugimendu sufragista sortu zuten. Konkretuki 1858 urtean, Seneca Falls herrian sentimenduen aldarrikapena egin zuten. Hemen, emakumezkoen bozkatzeko eskubidea defendatu zuten. Mugimendu sufragistaren ostean, feminismoak borrokan jarraitu zuen. Hasiera batean, era baketsuak erabiliz, panfletoak, banatzea, gozegrebak egitea, kateatzea, eta bar. Baina ikusirik metodo baketsuek ez zutela emaitzik lortzen, era bortitzagoak erabiltzeari ekin zioten emakumezkoek. Adibidez, bombak jartzeari, eta bar. Esan behar dugu dena den, Bigarren Mundu Gudak eten bat suposatu zuela feminismoan. 1945-tik 1959 bitartean, horrenbeste baja egon ziren gudaren ondorioz, horrenbeste suntsiketa, gobernuek amatasunaren indartzea sustatu zutela, populazioa orekatu ahal izateko, eta garai horretan esan dezakegu feminismoa lokartuta geratu zela. Baina, epe labur honen ostean, 1959an, Simone de Beauvoirrek bere bigarren sexua lana publikatuko du. Esan beharra dago, garai horretan, Simone de Beauvoirrek oraindik ez zuela bere burua feministatzat. Lan hori, bere burua ulertzeko eta gainontzeko emakumeek beraien patua aukeratu ahal izateko idatzi zuen. Liburuan, emakumea egiten da aldarrikatzen du. Hau da, feminitatea eraikuntza sozial bat da. Generoa eraikuntza sozial bat da. Emakumearen identitatea sozialki edo kulturalki sortu egiten da eta ama eta emazte izateko prestatzen dira txikitatik neskak. Ama eta emazte izatea da emakumezkoen patua. Horregatik esaten du Simone de Beauvoirrek generoa eraikuntza soziala dela. Simone de Beauvoirrek amatasuna morroitza bat dela esango du, emazte izatea ere beste morroitza bat bezala kritikatuko duelarik. Izatez, jakina da, Jean-Paul Sartrek Simone de Beauvoirri berarekin ezkontzeko eskatu ziola, baina Simone de Beauvoirrek uko egin zuen. Horregatik, Simone de Beauvoirrek esaten du emakumezkoentzat oso garrantzitsua dela, independentzia emozionala eta ugaltzeko askatasuna izateaz gain, independentzia edo askatasun ekonomikoa lortzea. Eta emakumeak kolektiboki antolatzera deituko ditu patriarkatuari aurre egiteko. Aipatu beharra dago ere, 60. hamarkadan, antisorgailu eta abortuaren alde egingo duela Simone de Beauvoirrek, orain bai bere burua feministatzat joz. 1950 urtean, Simonek bigarren sexua argitaratu eta urte bat beranduago, Estatu Batuetan Betty Friedan aipatu beharra dugu. Berak emakumea etxeko andre gisa beti besteen mesedetan bizi denez gaixotu egiten dela esaten du. Hau da, emakumezkoek kulturalki haien buruak ahaztu eta besteen zerbitzura bizitzeko hezitzen gaituzte. Eta Betty Friedanek feminitatearen mistika lanean horixe salatu egiten du. Amerikako Estatu Batuetan hainbat eta hainbat emakumezko etxeko andre lanetan egonik gaixotu egiten direla, mentalki gaizki aurkitzen direlako. Eta bigarren olatu feminista honi egingo zaion kritika bat, 1978an Kate Milletek Sexual Politics argitaratu zuen. Eta lan horretan, gure gizartea heteropatriarkala dela, hau da gizonen interesak sostengatzen dituela, adierazten du. Emakumea bere aburuz, arlo publikoan zein arlo pribatuan gizonaren azpitik aurkitzen da. Arlo publikoan legei dagokionez, eskubidei dagokionez, eta arlo pribatuan bikote eta sexu harremanetan. Izan ere, emakume askok indarkeria pairatzen zuten. Horrek,
Kate Milletek pertsonala politikoa da esatera eramango du. Hau da, etxebizitza barruan gertatzen diren arazoak ez dira emakumezko isolatuenak, baizik eta sistema heteropatriarkal batek ahalbidetzen dituzten egoerak dira. 1970 urtean, Shulamit Firestone feminista estatubatuarra aurkitzen dugu. Oso ezaguna da bereziki The Dialectic of Sex, The Case for Feminist Revolution idatzi zuelako 1970 urtean. Firestonek marxismoaren eta feminismoaren ikuspegiak konbinatu edo uztartu zituen, generoa klase estruktura bat bezala ulertuz. Bere ideien artean honakoak nabarmendu ditzakegu. Lehenbizi, sexu opresioa klase opresio moduan ulertzen zuen. Firestonek argudiatzen zuen emakumeak betidanik zapalduta egon direla, batez ere haurdunaldiarekin eta haurrak erditu eta hazteko beharrarekin lotutako baldintzekin. Bigarrenik, eta esandakoaren ondorioz, erditzearen eta ugalketaren teknologiaren bidezko abolizioa proposatzen zuen. Hau da, berak pentsatzen zuen emakumeen benetako askapena posible izango zela soilik ugalketa biologikoaren beharra gaindituz. Eta horretarako teknologiaren bidez umetoki artifizialak, utero artifizialak sortzea proposatzen zuen. Haurdunaldia emakumeen gorputzean 40 astez pairatu behar ez izateko. Hirugarren puntuan, familia tradizionalaren desegitea proposatzen zuen. Bere aburuz, ohiko familia nuklearrak emakumeen menpekotasuna betikotzen zuen, eta alternatiba moduan, haurren hezkuntza komunitarioa eta independentzia bultzatu behar zela proposatzen zuen. Hau da, kolektibo batetan haurrak heztea eta heziketaren erantzukizuna amengan ez erortzea. Laugarren puntua, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortzea da, eta ez zuen genero rolek ezaugarritutako gizarterik nahi, baizik eta guztiek berdintasunez parte har zezaketen mundu bat, non sexualitatea eta harremanak zapalkuntzarik gabe garatzen ziren. Firestonek feminismo erradikala garatzen lagundu zuen, baina bere ideiak polemikoak izan ziren garai hartan, eta gaur egun ere eztabaidagai dira. Hala ere bere ekarpena ezinbestekoa izan da feminismoaren historiarako. Berea da, famatua den nire gorputza nirea da esaldia. Esan beharra dago, bigarren olatu feminista hau ikusi dugunez, ez dela olatu teoriko bat bakarrik, baizik eta feminismoa praktikan jartzeko saiakerak egin zirela. Eta bigarren olatu honi egingo zaion kritika, feminismo burges eta zuri bat izatearena da, hau da, emakumezko zuri burges privilegiatuek sorturiko feminismoa izatearena alegia. Eta honekin, hirugarren olatu feministan sartzen gara. 1980 hamarkadatik aurrera ematen dena alegia, edo batzuen ustez 1990 hamarkadatik aurrera. Eta olatu honen ezaugarri nagusia intersekzionalismoa da. Intersekzionalismoa, Kimberlé Crenshaw abokatuak 1999an sorturiko terminoa da. Baina, bera baino askoz lehenago, Angela Davis eta beste pentsalari batzuk 1970ko eta 1980ko hamarkadetan emakumearen aniztasunaren inguruan aritu ziren lanean. Arrazak, klaseak eta barrek sor ditzaketen menderatze eta jasarpenak aztertuz. Hala nola, xenofobia, arrazismoa, transfobia, homofobia eta aporofobia. Aporofobia, pobrekiko diskriminazio edota gorrotoa delarik. Zer esan nahi du beraz intersekzionalismoak erreferentzia egiten dio, pertsona bat diskriminatzeko emakume izateaz gain beste baldintza batzuk ere ematen direnean. Adibidez, pertsona bat emakumezko eta beltza denean, edo emakumezko transa, emakumezko homosexuala, edo emakumezko pobrea. Eta noski, baldintza diskriminagarri bat baino gehiago edo bi baino gehiago aldi berean ematea daude. Adibidez, emakumezko, asiatiko
eta pobrea. Hori azalduta, Judith Butlerren pentsamendua azaltzea ere oso interesgarria da, hirugarren olatu honen barruan sartzen baita, eta Butlerrek gizarteko instituzioak androzentrikoak direla esaten du. Androzentrismoa lehenago ere atera zaigun hitza da, andros grekotik gizona esan nahi du, eta zentrismoak egiten dio referentzia garrantzitsuena izateari. Orduan gizonezkoa garrantzitsua dela esaten du Butlerrek gure mendebaldeko gizarteko instituzioetan. Familia tradizionalari dagokionez, botere tresna bat dela pentsatzen du, eta hortik kanpoko guztia ez normatibo bezala etiketatzen dela. Bere aburuz eta Simone de Beauvoir baino askoz urrunago joanez, generoa soilik ez, sexua ere eraikuntza sozial bat da. Hau da, bere aburuz, sexua ere interpretazio bat da, gizakiok kulturarekin, hizkuntzaren bidez egiten duguna. Eta, esan beharra dago orain, jende gehienarentzat laugarren olatu feministan aurkitzen garela. Laugarren olatu feminista 2010etik aurrera sortu zen #MeToo eta #NiUnaMenos bezalako mugimenduekin. Zein da laugarren olatu feminista honen bereizgarri nagusia? Sare sozialen erabilera genero indarkeria salatzeko. Eta gaur egun esan beharra dago feminismoa banatuta dagoela talde desberdinetan. Alde batetik feminismo erradikala dago eta beste alde batetik feminismo liberala. Feminismo erradikala da pentsatzen duena sistema, gure gizartea, egitura patriarkalekin, heteropatriarkalekin osotua dagoela. Eta ondorioz, sistema suntsitzea proposatzen du, sistema berri bat sortzeko emakume eta gizonak berdinduko dituena. Eta feminismo liberala berriz pentsatzen du garrantzitsuena dela gizon eta emakumeen artean eskubide berdintasuna lortzea. Uler dezazuen errezago ze desberdintasun dauden praktikako adibide batzuk jarriko dizkizuet. Adibidez, emakume batek OnlyFansen bere burua saltzea erabakitzen badu, prostituzioa eginez, feminismo erradikaletik interpretatuko dute emakume horrek benetan, nahiz eta berak askea dela pentsatu, sistema patriarkalaren biktima bat dela, eta beraz, sistema bera esplotatzen ari dela. Bestalde, feminismo liberalak emakumezko bat OnlyFansen bere burua saltzen baldin badu, esango du bere eskubideak erabiltzen ari dela eta ahalduntze edo enpoderazio bezala interpretatuko du. Esanez, sexua daukala eta gainera horregatik dirua jasotzen duela. Feminismo erradikalak adibidez ez ditu onartuko, pentsatuko du esklabotza direla prostituzioa eta baita ere alokairuzko sabelak. Feminismo liberalak berriz esango du prostituta bat izatea norbere burua ahalduntzea dela eta alokairuzko sabela bat izatea bebai, enpoderazio edo ahalduntze bezala ikusiko du, askatasunetik ateratzen den ekintza bat bezala. Eta hau da dena, espero dut feminismoaren historia ulertu izana eta galderarik baduzue oso pozik egongo naiz klasean galderak azaltzeaz. Eskerrik asko berriz ere zuen arretagatik eta hurrengo bat arte. Ondo izan!